asmoa aurreko bilkuri dagozkien aktak onartzea alaba dagokio. Diak dauzkago onartzeko, batetik 2026ko otsaileko akta eta bestetik 2026ko martxokoa. 2026ko aktaren inguruan badu norbaitek zerbait esateko edo zerbait komentatzeko? Bai, nik bai. Gauza txiki bat da. Otsailaren 26koan bigarren horrealdean, bigarren aztergaian, komentatzen da galdera bat egiten dutela komunikazio kontratu hori dagokionez, eta hemen, azkenean esan den aktak aurten badiala, alkateak erantzuzia komunikazio gaiari lotuta hiru kontratu zeudela, horra aipatzea, ziala alkatetzan aldizkaria eta webguneari lotutakoak eta hori aipatzen dut bideoa ikusi dutelako bada espada ziurtatzeko, azkenean ematen dezulako azalpena nola funtzionatzen duen kontratazioaren gaiak eta hau azkenen urtetan komentatu dugun eta pixak irregular azala eta normalaiteko kontratua funtzionamenduan atezala justo bideoan ikusten dago, ondo azaltzen dezula, gai bati lotutako hiru kontratu diala, berez batera beharko liazkenak, azkeneko zeritzen genuen nahi da urtebete idazkariarekin, eta esantzen duten begiratuko zenutela, baina urtebete pasadanez. Eta iruditzen zaite ezo gaipatzen dela, iruditzen zaite egokia aktan jasotzea, irregulartasun hori jasotarria bade. Irregulartasunaz, zuk hitz egiten ezu, baina egun ere idazkaritzarekin komentatu dugu hau eta egiteko kontu bat omen da. Komunikazioko hiru arlo desberdin, hiru enpresa desberdinek ematen den zerbitzua eta horrela egin omen eta horrenak egiten ikuspegi legaletik legalitatearen barruan. Hori nahi komunikatu dut. Nire asmoa esan pistea ez esan, nik eskatuko duke olako eztabaidak behin bat ikusita nola esaten da funtzionamendua hor bat. Legeaz arduratzen da, teknikari baten aurrean komentatzea, azkenekoz idazkariak hitz egin dugunean, idazkariak berak eta zu bertan zinean komentatu zuen beste dugu batera egin beharko litzatekeela. Nire azkeneko ezagutza gai honen inguruan, zu bertan zinela, idazkariarekin batera izan zen, eta gainera ze horrek hartu zen konpromiso hori begiratzekoa, ikustezalako, ezalako prozedura erregular bat. Orduan, hori da azkeneko gauza bilera ofizial baten eta lari batekin hitz egin duguna. Zuk esatea ondo dagoela, pentsatzen den baietz, asmoa eta alkaten zela hori galako zuen bete beharra. Baina azkeneko zitzen dugunez, hori izan, eta hori gogoran azpen badala, eta hori kontratuen funtzionamendua ez dituztela nik gauza superlarria, baina prozedura aldetikan eta kontratuen legeak esaten dudetikan, eta aregi dago gogoratuta aurreko agintaldian zenbatetan zuen alderdiak batezea hasieran neronek jakin gabe nola zan, eskatu zan bateatzea dara batera egin gendu, eta hori bakarrik eipatzen dugu hori. Beste badago? Beste hartan bai. Lagudan eta 2026ko martxokoa. Eta martxokoan beste gauza txiki bat. Azken aurrekoan, 8. horri aldean, lehendabiziko paragrafoan, lehendabiziko lerroan, jartzen du, horren inguruan barrez egiteko eskatu zuen. Zezan nuen tenteltzat sentitzen nintzala. Dentxo hemen jartzen du, hori da, sentitzen zuela, tenteltzat hartzen zuela. Eta zen parre egitzen nuen, edo kenio bat intzen nuen parre eginaz, eta hori eskatu nion barrez egiteko. Ez tentel hartzearen sentimenduari baizik eta uste dut jaso behar dela, alkateak barre egin baitzuen, egin gartiak eskatu zuen barrez egiteko. Hori bakarrik. Beste badago?
orduan, bigarren puntura pasatuko gara. Alkatetza dekretuen kontrola. Badako galderarik edo argitu beharrekorik? Ni bai, lehendabizikoa zerrendan, lehendabizikoa da berrogeita bat garrena, abokatu eta prokuradorea izendatzea, berrogeita mazazpigarren 2006 prozedura agunterako. Ze prozedura izango ziren? Ez dizu esan. Egia esan ere begiratu dut eta gero ez den galdetu eta ez dakit ez dena prozedura, baina bihar bertan emango dizu prozeduraren berri, zeinan prozedura zehazki. Begiratu dut zeintzuk ziren, eta izenak eta barre bai, eta enpresa eta guztia, baina nik ez dakit zein prozedura, esango duzu. Mondo eraikitzailean aipatu nahi dut. Baina gehiotan gertatzen da hau, batzordetan baita ere, nire ustez batzorde batera edo pleno batera bai bat ekartzen baldin bada, landuta ekarri da. Hori legeditzia da eta guk behintzat, prozedura aldetikan nola egiten egun eta nik bai baldin badago, pixka landuta baldin badago, saiatzen egin aurretik aldetzen edo dana dalakoa. Ez da ezer gertatzen, ez dalako gai larri bat, baina beste gai serioago batzuekin gertatu izan da batzorde baten eskatu eta bai gehiago gilatuko izugu batzorde informatibotan, zerbait informatu behar dut da, batzorde horretan informatu behar da, informazioa deialdiarekin batera 48 euroko aurrerapenarekin eta bat bialdu behar da, hemen berdin da. Zerrenda hau lantzen dihoa hilabete osoan, lehen dekretua da, hori izango da txikikerin bat, prozedura agun bat, baina hori aurrengoan hobeto prestatuta ekartzen da. Bestea zen 192garrena, hemen berriro ere komunikazio aholkularitza zerbitzua deitzea, hemen zen da alkatearena, ala zein da? Bai, alkatearen komunikazio aholkularitza zerbitzua. Adakiri kontaktu txiki baten bitartez, guztira bezarekin, 18.000 eta gero 16.000. Eta gero, 189garrena, ez eztea ondare erantzuzko reklamazioan. Hau bigarri baten, gurpidean, jasotako kalte eratikako ondare erantzukizun bat izan zen, errepidean arri bat zegoen eta norbait, hora saltzen da IEF horrek, ibilgailuan agabekatu egitzaio errobera, eta orduan ondare erantzukizuna egin zion udarari. Errepide sarea, foru aldundiaren eskumenekoa denez, udaretik erantzun zaio ez aurkio udarari, ez eta foru aldundiaren bada errepide sarea eta ondare eskakizuna egineko balu, barretarako barko gara hori. Azteri bat dago? Ez. Hirugarren puntura pasatuan unartzea, hala bat dagokio, hanima egainak EAJ-PNV udaltaldiko zinegotziaren kargu hartzea. Badakizu aurreko hilabetean, Anton Gareberetibarrek bere kargua utzi zuela, eta gure zerrandetan, horrengo zegoen aurkagaiak ez du kargua hartu nahi izan, horren berri eman zaio hauteskunde batzordeari eta proposamena izan da handima egainak kargu hori hartzea. Hauteskunde batzorde zentralak handima egaina zinegotziaren kredentziala egorre du eta behin aurkeztuta dagozkiontasun eta interesen eta batera ezintasuna etorpenak bidezkoa da udalbatzarkide berria kargoa jarraitzea. Orduan handima gonbidatzen zaitu zure eserlekura etorri eta zinegotzi kargoa hartzeko hitza eman edo zinegi bat duzu. Nik berreak eskatzen duen testua irakurriko duzu eta zure zure kontzientziagatik eta horreagatik zile egiten duzu edo hitz ematen duzu Debako udalaren zinegotzi karguak dituen bete beharrak erregearekiko leialtasunez beteko dituzula. Eta konstituzioa, estatuaren oinarrizko araua dena bete eta beteraziko duzula. Bai, legeak horrela eskatzen da, izan den. Oso, eskerrik asko anima eta ongi etorri bilkura honetara eta zinegotzi kargua. Horrengo kultura pasako gara. Laugarrena, onartzea hala bat dagokio produktibitatearen osagarria. Hau antolakuntza batzordeak 2026ko apirilaren 20an egindako ohiko bilbileran
komentatu genuen, aztertu genuen gai hau eta aldeko irizpena eman zuen. Hau batez onartua izan zen, Debako udalak 2026 urterako produktibitate osagarria eman ahal izateko Erezko zenbatekoa 267.079,72 eurokoa da, eta proposatzen den produktibitate osagarri honen kostua 55.000 eurokoa izango da gehienez. Produktibitate osagarria ezarriko zaie idazkaritzako saileko langilei, hau da, idazkaritzako teknikariei eta idazkaritzako idazkari laguntzaileari, eta beste alde batetik kontu hartzailetzako sailari, diruzainari, eta bertan lan egiten duten administraria eta administrari laguntzaileari. Bakoitzari portzentaia desberdinetan, produktibitate horren kargaren araberako banaketa kontuan hartuta. Ez dakit bagokan zerrein horretik. Beraz, bozketara pasako gara, eta produktibitateren osagarria onartzearen aldeko bozkak. Aritzeke, ez da horitz. Bere bozkak. Orduan hau bat ez dago aritzeke. Produktibitate osagarria hau bat ez onartuaren. Bosgarren puntua, onartzea hala badagokio alokairurako dirulaguntzen oinarrien aldaketa eta 2026ko deialdia. Alokairurako dirulaguntzak helburu dute gure herrian etxebizitzarekin daukaren arazo hori nolabaiteko irtenbide eman nahian jendeari errazago egitea alokairurako bide hori. Eta 23.000 euroko diru partida dago, alokairuko diru laguntza horretara bideratua. Eta, urtengo deialdirako badaude aldaketa batzuk aurrekontuarekin alderatuta. Lehenengo aldaketa da, baldintzak betetzen dituen edo nor izango duela alokairuko diru laguntza horietarako aurkezteko, inolako adin mugarik gabe. Udalerrian urtebeteko errolda dukanak izango du eskubidea horretarako, eta gero sarrari dagokionean ere aldaketako batzuk badaude. Bakarkakoen kasuan sarrera ponderatuak 33.000 euroa jartzen da topea, eta familia unitateen kasuan berriz 40.000 euroa topea. Hori da gizarte politika eta berdintasun batzordera eraman zena, eta hau bat ez onartu zen, eta kandidato irizpena gaur hemen osoko bilkuran onarpena eman izan dugu. Gainerako bestelako baldintza guztiak aurreko urtean ziren berberak izaten jarraitzen. Oso bai komentatzeko lehendua. Beraz, Debako herrian etxebizitzak alokatzeko laguntzak emateko oinarrien aldaketaren aldeko bostak. Eta aritzen bai, ez da? Seigarren puntua, onartzea, hala badagokio, maiatzaren 17. Onartzea, hala badagokio, maiatzaren 17ko LGTBI+ fobiaren aurkako nazioarteko eguneko adierazpen instituzionala. Hau ere gizarte zerbitzu eta berdintasuneko batzordean jasatu genuen, eta irakurri egingo dut, eta gero ondoan ebidentzia egingo dugu, prozedura jasatu dut. Maiatzaren 17ko LGTBI+ fobiaren aurkako nazioarteko eguneko adierazpen instituzionala. Maiatzaren 17an, LGTBI+ fobiaren aurkako nazioarteko egunean, Debako udalak berresten du pertsona guztien duintasunarekiko, askatasunarekiko eta berdintasunarekiko duen konpromisoa. Egun hori gogoratzen digu, azken hamarkadetan eskubideen aitortzan eta ikusgarritasunean aurrerako osasunguratsuak eman badira ere, oraindik ere pertsona asko diskriminazio eta indarkeria egoerak bizi dituztela beren sexu orientazioagatik, genero identitateagatik edo genero adierazpenagatik. LGTBI+ kolektiboaren aurkako jarrerak ez dira gertakari isolatuak. Gure gizartean oraindik bizirik dirauten aurreiritzi, estereotipo eta botere harremanen adierazten dira. Horregatik, ezinbestekoa da errespetuan,
aniztasunean eta giza eskubideetan oinarritutako herria eraikitzen jarraitzea, non pertsona guztiek modu askean bizi diren. Aniztasuna aberastasun kolektiboa da, bai eta defendatu eta babestu behar dugun balorea ere. Horregatik guztiagatik, maiatzaren 17 honetan, Debak udalak bere gaitzespen irmoa adierazten du lesbofobia, homofobia, bifobia, transfobia eta LGTBI+ pertsonen aurkako edozein diskriminazio edo indarkeria motaren aurrean. Era berean, herri inklusibo, seguru eta aske baten lanean jarraitzeko konpromisoa berresten du, besteak beste, sentsibilizazio ekintzak martxan jarriz eta LGTBI+ kolektiboari ikusgarritasuna emanez. Hau honela, herritar guztiei dei egiten die, maiatzak 17ko aldarrikapenekin eta antolatzen diren ekintzekin bat egitera ere. Hau da, adierazpen instituzionala eta bostara pasako gara. Nire ezer esatu Bai, ekintzarik antolatu da? Ez, udaletikan ez da antolatu. Jartzen du ez ekintzarik? Bai, parte hartzera... Osa, orokorrean, beste herri baten edo antolatzen dira? Edo horrean bertan, beste norbetik. Beraz, maiatzaren 17ko LGTBI+ fobiaren aurkako nazioarteko eguneko adierazpen instituzionalen aldeko bostak. Bale, aritzeke da baietz. Eta azkeneko puntua, eskari eta galderak. Ez dakit inokoa dukan zerbait esateko, edo galdetzeko, iradokitzeko. Nik kontua. Toldoen lizitazioari buruz. Apirilaren 27an dolari egun albistea argitaratu zen burukunean, eta hori, azaban astean ukirenun batzordea, orain dala 2 batzorde bai eraman salagaia, eta hainbat konpromiso hartu zegituzten. Hori aztertzean proposamenak, eta ez dakit nola ja ateraban bizitazioa, hori, batetikan da argitzea nik ulertu duna, aberegia zen, konpromiso bat hartu zen hori aztertzeko. Nola egiparren duen 5.000 euro horien kontua. Oso presto nago, azaldu zitzaizun zertantzan eta pixkalatori begiratu dugu, idazkaritzako teknikariak hitz egin dugu 5.000 euro horien, 5.000 euro edo uste diala, enpresari baten zezkienak horiek dialako ibari dagokion, bezari dagokion importea. Enpresak bakar-bakarrik kobratu dezake ordenantza fiskaletan ezarrita dagoen prezioa, baina orain gainean beza jarri bat zailo prezio hori. Tokan, enpresak berak egin behar badu bezaren inguruko kudeaketa hori galera ateratzen zailo. Gozet hori esplikatzen zaizula baita ere aurrekoan ezakit horrekin jagontzina, egitaren bat esplikazio gogantzizuna, idazkaritzarekin hitz egin edu eta horrela ikusten da egin beharra dagoela kontua. Oso zer izan dut? Ez. Niretzako, beste babetzak, prozedura aldetikan, lehendabiziko aldiz batzordera eraman izan bezala, erabaki bat hartzen badena zuen, ustez egokiena da, nire zuek ikusiko zuen, batzordera eramatea, ezer kostatzen, azalpenak ematen dira bertan, desaten abitu azkenean, horrela eramatea erabaki den. Azkenean ez da ikugu apaketaik egin, eta hain zuzen, esan dut konpromisoarena, zuk zeuk esan zen jarrako, zalantza zenitura, diru hori jartzearena, egokia zan, horren inguruko azalpenik jaso ez detenez. Hori xenera zan, zain egona. Batzardean ez egon ertzan ez gai horrenean zartu, zain egon. Eta gero ikusi dut webgunean. Horren ari da, idoia, inguruneko teknikari eta jakin, elkartu zinean, ez uste? Elkartu, esan bizun hori, irigintzatik nengon, eta esan ziten nahizu nire autodoena zer, eta zerteri autodoena zer, ez dugu zer egin, esan ziten berak, ez zara eserre lan, botaz,
ni horren eiz sartuko, iritzi zatez dela bat ere, hau da. Azkeneko aktan baten ere jasotzen da, teknikariak egiten dute lan bat, eta gero gu hori janzten dugu gure argudioekin eta boskatu egiten dugu. Edo ez, prozedura banean ez boskatzea, katetza dekretuz, edo bizitazioa tramitera aterata. Baina kontua da, azalpen horiek, eztabaida gai dian, gaien inguruan dianean, berezkotasuna, kontratuarena, si es un fraccionamiento, si no es, teknikariak esango du, bueno, se puede entender el fraccionamiento, horrela danean. Se puede entender que este dinero público está mal utilizado, horrela danean. Beste horrela, jartzen dituzte oinarri tekniko batzuk, eta horren arabera hori jartzen dut, orduan, hori ere interpretatu dezakegu, batzutan ezberdin. Hau da, diru laguntza baten aurrean, parte alderdi batek esan dezakego, gure ustez, diru hori ez da ondo baliatzen ari, edo ematen da modu desorekatuan. Eta besteak esaten du, gure ustez ez, saludgarrienak, hau da, hipotetiko asko, hortaz. Teknikariak, nahi esan zitena zan, horretzala banketari gehiago egon behar, aipatuzun, lehendabiziko batzordean aipatutako berbera, hortaz, nire zabantza egokitasunari zegokionean eta are gehiago, batzorde horretan, funtzionatzen duzu praktikan batzorde horretako buru bezala, azalpen importantenak zeurean jartzen dituzu. Eta hor, sartzen duten bai zalantza zinetuztela horrekin, eta nik ere, eta zalantza horiek argitu gabe jarraitzen dut. Argi geratu zaitera, zer hori esan zitzaiten batzordean eta bai teknikariak 2 minututan hori aipatu ziten, ez da bideragarria, kontua da. Eta hau da, nik batzorde baten eta ez leheno baten, etorreko zitzaiten lehenabiziko eta merezitu orduan, atea berden baldintzarietan, merkea batea beharko genuke, garestia batea beharko genuke, gauza guzti horiek, itzein berdia batzorde baten. Baina hori, nire ustea da, zuek hiru urte damazkizue, badakizue gauzak nola dien oso ondo, teknikariak dituzue ditu bezala, eta irutzen dut bezizue ondo dagoela, ondo dago, nire egitzen eman behar nizuen, zintzua izan edetelako nire buruarekin, nire taldeakin, eta horrezkatzen dituan errenkarekin besterik ez. Besterik dago? Bueno, ni bai argitzeko duda berrogeita bataren aldaketa dekretua, hori da, ondare erantzukizun bati ezetzen mazitzaiolako, eta alegazio bat zartu dolako, orduan, prokudera eta abokatua izendatu dira, prozesu ontarako, argitzara. Beste dut dago. Bukatzat eman dugu, apileiko oso kodekura. Maiatzaren dutaren oso kodeko elkartazte.